Arlusietiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Bustanikara, izena, zoologian, motazilidoen familiako eta motazila generoko hegazti paseriformeen izen arrunta. Gorputza luzeska, isatsa luzea, burua txikia eta mokoa zuzena dute. Txikiak dira eta Europa eta Asian bizi dira. Utziren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu bustanikara hitzarentzat. Errekatxori, ipurdantzari, ipurtikara, ipurkoloka, iturritxori, hildotxori, urtxori, apestxori. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Iñaki Segurolaren gaur ere ez du hiltzeko eguraldirik egingo liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Hortik iesi goaz, bustanikara gizonaren harrikadatik bezala.